2000 urtean hasi zala e, berdintasun politikak ez martxan jartzen dudaletxe honetan, garai horretan e, batzordea sortu zen, garai hortan egin zen lehenengo diagnostikoa eta ekintza programa, ezta. Urrengo e, berdintasun plana etorri da, gedoztikan e, ordenantza berdintasunak ordenantza martxan jarri zen, jabekuntza eskola martxan jarri zen, ezkietzan maila jarri nuen iaz ere martxan, iaz ere erakunden arteko jarduera eta e, koordinazio esparruan genero violentzia lantzeko protokolo martxan jarri genuen, aurten e, udal politiko genero zehar lerrokotasuna lantzeko plana ere martxan jarrita daukagu. Bigarren berdintasun plana 2008an jartzen da martxan eta 2008an amabian egiten da honen evaluazioa. E, gaur egun hirugarren e, berdintasun plana martxan jartzeko garaian edo prozesu martxan jartzeko garaian hirugarren berdintasun planak bi fasetan banatuko dira edo banatuko da e, lehen da bizikoan diagnostikoa egokituko dugu egingo dugu eta bigarrengoana bigarrengoan aldiz plana diseinatuko dugu udalbarruari dagokionez e, Udal politiketan generoaren ikuspegia zenbateraino dagoen txertatua e, aztertu nahi da. E, herriari begirako esparruan aldiz, e, tolosako herrian gizarte esparruko datuak izango dira ardatz, bai demografikoak, bai eskuntzarlorrekoak, e, kultura isialdian genero perspektiba, kirola gizarte zerbitzuetan, pobrezia eta bazterketa sozialaren esparrua dela zertu nahi da genero ikuspegitikan. Zerbitzen zaigu aurrena, aurre ikuspen bar badala, iraganeko balorazio batekin badala, ondoren etorkizuna etorkizuneko plana diseinatu ahal izateko. Gipuzkoako emakume eta berdintasuneko bigarren foru plana izango du oinarri eta baita Eusko Autonomia Erkidegoko berdintasuneko laugarren plana. Hau garatzeko bi batzorde nagusiki egongo dira, bata berdintasun batzordea eta bestetikan e, udal, saien artean departamentu buruek duten e, koordinazio esparrua ere horre ongo litzake honi jarraipena egiteko eta ezin ditugu herritarrak ahstuz, nola ez? eta planaren bean, edo planaren garapenean herritarrak ere badute edo izango dute zer esana eta nun parte hartua. Hainbat bide jarriko ditugu horretarako, bai batzordean, zen batzordetikan kanpo zein jarraipena egiteko planari berari eta asmoalitzake alitzake, ba 2014eko urte amaiera ingururako plana da diseinatua eta onartze bidean jartzearenaz.